Bideo honetan erakutsiko ditugu Marvelek eskaintzen dituen hainbat aukera. Lehenik eta behin nola jakin leku baten koordenatu zehatzak. Horretarako lekuaren gainean klik bikoitza eginez zabaltzen da laukitxo bat eta bertan agertzen da toki horren izena eta bere koordenatu zehatzak zein diren. Longitudea eta latitudea. Eta koordenatu horiek kopiatzeko aukera ematen du. Beste tresna bat da bi tokiren arteko distantzia neurtu. Eta horretarako baita ere klikatu egin behar dugu, baina orain eskuineko botoiarekin, eta hor irekitzen da lauki bat, eta hartu beharko genuke lehenengo aukera, at mesure point. Hori eginez gero, bigarren tokira joango ginateke eta gauza bera egin beharko genuke. Eta agertuko litzaiguke marra gorri bat, eta hemen ze distantzia dagoen bi toki horien artean. Beste toki batera lusatu nahi badugu, neurketa, gauza bera egingo genuke eta kilometroak hor agertuko lirateke. Ezabatzeko, ezabatu ezakegu edo azken puntua edo danak. Kasu honetan, danak ezabatuko ditugu. Marvelek beste aukera oso interesgarri bat eskaintzen du, eta da hainbat lotura zuzenak. Online service deitzen dira eta 3 dira. Argazkiak, eguraldiari buruzko informazioa eta Wikipediarekin lotura zuzena. Eguraldiaren aukera aktibatzen badugu, berehala ikusiko dugu nola agertzen zaigun toki ezberdinei buruzko informazioa, temperatura eta lauki bat zabaltzen da informazio gehiago duena. Prebizio txiki bat agertzen da, larunbata igandea ikusten dugu kasu honetan, gaur ostirala dela kontuan izan da, 3 egunetako prebizioa, eta zein haizearen egoera ere bai. Esan dugu Wikipediarekin ere lotura zuzena duela, eta hori da orain pixka bat ikusiko duguna. Wikipediaren aukera agertzen dira New York klikatu ez gero, denbora pixka bat behar du, hor agertuko litzaiguke Wikipediaren informazioa. Eta azkenik, 3. aukera hori online service horren barruan izango lirateke toki zehatzei buruzko argazki ezberdinak, ez? Horretarako igual egokiago litzateke hurbiltzea pixka bat gehiago, eta hor ikusiko genuke nola joaten diren argazki ezberdinak ateratzen, ez? Behin jarraitzen du toki horren koordenatuak eta kopiatzeko aukera ematen, eta hauek izango lirateke pixka bat Marvelek eskaintzen dituen hainbat gauza. Badago beste aukera bat ere bai, oso interesgarria, dala ikustea, kenduko dugu lehenengo argazkien aukera, eta ikusiko dugu pixka bat eguna eta gauaren bilakaera, ez? Fijatzen bagara toki zehatz batean, ikusiko dugu erlojua aurreratzen badugu, ikusten dugu toki hori iluntzen. Bueltatuko gara momentuko egoerara, eta berriz ere. Hauek dira, pixka bat Marvelek eskaintzen dituen aukeretako batzuk, ez danak, baina, interesgarriak izan daitezkenak gure ikasleekin lan egiteko gelan.